herri hontako kirolari hobenei edo joan zen astearte arratsaldean kirolarekin hitzordu berezia izan genuen Urrietako udaletxeko areto nagusian. Izan ere urteko lorpen garrantzitsuak gogoratu eta kirolari onenak omendu zituzten. Ekitaldian herriko politikariak eta kirolzaleak bildu ziren. Besteak beste, Mikel Izagirre alkatea eta kirolari omendu guztiak. Urrietako talde politiko guztietako zinegotziek ere parte hartu zuten. Ekitaldi xumea izan zen asteartekoa. Helburua gure kirolariak omentzea eta nolabait saritzea izan da, aurten lortu dituzten errekor eta arrakastengatik. 2008 urtean lorpen handiak izan baitira judoan, plater tiroan, futbolean, mountain biken eta atletismoan. Joan zen astearteko omenaldian kirolari hauek izan ziren protagonistak. Mariko Sardon, Nerea Arruti eta Izea Segura judoan. Lasaro, Iraitz eta Urtzi Oiarbide plater tiroan lortu dituzten errekorrengatik. Olazo, Jozola mountain biken egogarria jaso zuen, bai iazko eta bai aurtengo azkenengatik. Urrietako kirol elkarteko aurren taldea futbolean eta azkenik Idoia Esnaola atletismoan ere oroigarria eraman zuten etxera. Guztiek kirolari onak direla erakutsi dute aurten parte hartu duten lehiaketa guztietan. Mikel Izagirre alkateak esan zuen arabera, kirolari hauek lan handia eta garrantzitsua egin dute. Baita haiekin errekor hauek lortzeko lan egiten duten pertsonak ere.